Bueno, arratsaldeon guztioi, ongi etorria denok, eta mila esker ba, hemen izateagatik. Hementxe daukagu bezala jarria, gaia aurten izenburutu dugu modu horretara, gure arteko harremanak eta zauriak. Bueno, izenburu bat beti ematen diogu, hemen gure artean askotan atera den nolabait gai bada, harremanarena. Bueno, gazteak eta zarrak, familia, lagunarteak, gizartea, harremanak modu askotakoak dira, ezta. Baina hemen beti proposamen bezala askotan planteatu den gai bada. Orduan horregatik hartu genuen, aurten, bide hau, ezta. Diseinatzerakoan zer nola egin hau hiru egunetan egiten dugu, pentsatu genuen hasieran norbaitek egitea holako sarrera orokor bat bezala edo marko orokor bat jartzea, ez? Gai honi. Harremana, zauriak, mila erata ulertu daiteke hau, antropologiatik, etikatik, filosofiatik, ikuspegiak, marko bat behar dela nolabait ulertzeko ere, kontestualizatu alegia gaia dena, ez da. Hori aurreneko egunean egin behar genuela. Eta gero zehaztuago, hartuko dugu gaia bera, baina familia eta gure inguruko, gure gertuko harremanak bihar, egingo genukeena, hortara zehaztuko genukeen gaia, eta gero gure gizartea eta gizarte honetan arazo politikoa ere hor eta momentuan ere dagoen baketze eta elkartze eta guzti hori ere nolabait heldu nahi genuela. Eta hortara zehaztuko dugu, eta markoa hortara ere eman nahi dugu, ez? Hiru egunetako hizketa alditxo hauetan. Gauzak horrela, hemen, aurreneko egune honetarako Jesus Mari Mujikari izkatu genion hau egitea, enmarkatze hau, kontekstualizatze hau, ikuspegi filosofiko, etiko, abar, marko orokor bat eskaintzea guzti honetan, ez? Beak azkar onartu zuen, bere lana txentxu zen egingo zuen, seguru. Ezagutzen dezute gehienok, uste dut, Jesus Mari Mujika, Santo Tomas Lizeoan urte askotan etikako irakaslea izan du da, eta hemen Donosti inguruan duzu ezaguna dugu, horregatik jende askoren gan. Deustoko Unibertsitatean, hemengo kampusean ere, etikako irakaslea, baita, horregatik baita. Euskadi Irratiko hainbat saiotan, tertuliano, esango dugu, Jesus Mari, tertuliano, noladan hori. Hor saio eotan ibiltzen horietako bat da, ez da? Beraz ere oso entzuna da, maila hortan ere jende askoren gan. Eta guretzako ere oso pertsona estimatua dugu. Arantzazu Revistan ere jende askok irakurriko du, berak egiten dituen hainbat artikulu, ez da, azken aldi honetan. Beraz borixe, Jesus Mari Mujika eukiko dugu gaur aurreneko islari bezala, zan dudan, marko, kontesto, fikaz, zarrera giza, baina gero beste guztiak ere, bakoizak bere espezialidadetik, biharkoa psikologoaren espezialidadetik, eta ondorengoa lokarri elkartetikan nolabait beste gai horiek sakontzen joateko. Zartu aurretikan, esango ditut, hainbat gauzatxo ez, ohar txikietxo hauek eman dizkitzute, gaurko titulua eta hori da, baina gero atzean txuriz dago, eta bukaeran hitzaldia entzun da gero, ohitura dugu, nahi duenak, agian erraixiago askorentzat, bertan idazteko galdera edo gogoeta edo hausnarketa bat nahi duenak, ez da, idatzi lasai, entzutzen nahi dan enean edo abar, eta gero jasoko dugu, eta hemen ere forum bat, elkarrizketa bat egiteko, bide bada, baita ere elkarrizketa zabalduko dugu eta besoak igoaz, hori ere egingo dugu, baina papeltxo horiek hortarako direla jakin, besterik gabe, baina hori bukaerako, hola. Zango du baita ere urtero aurreko urtean egin genuen foroaren liburuxka edo egiten dugula. Aurtengoa ere hortxe dago. Aurtengoa, joan zen urtean egin zena, zeigarren jardunaldiak, aurtengoa hau zazpigarrena dira, zeigarrenak izan ziren emakumea gizonaren pare, izen burutu genuen, eta Xabier Galardi eta Leire Txakartegin arteko ponentziak, elkarrizketak eta jasoa dira hor, eta hor txeatzean dago norbaitek hartu nahi badu, bost euroko salmentatxo jarri dugu hori hartzeko eta hor daukazute. Ohar txiki hauek egindakero, hemen importantea hauen Jesus Mari izango diguna da.
Orduan, guk entzungo dugu, txintxo-txintxo, eta esan bezala, entzunaz eta bar, ba, gure gogoeta ere egitea oso importantea da. Eta geure galderak, eta geure asmoak, eta gauzak plazaratzea. Guna nahi dugu, bai, foru bat egitea. Laguntza oso importantea da, baina ea gure artean, ba, pixka bat sakontzeko modua asmatzen dugu. Ezkerrik asko, Jesus Mari, eta aurrera. Bueno, arratsalde on denoi. Bueno, nik hemen ikusten dutanean titulua nola jarri duen Xabierrek, ba hemen sortzen diren konfliktoak eta konpontzeko bideak. Nik konpontzeko bideak utziko ditut bihar eta etziko entzat. Nik konpontzeko bidea baino gehiago nire ustez konpontzeko behar beharrezko diren baldintza batzuk. Horiek aitzatuko ditut gehien bat. Bueno, nik hasteko esan behizu gauza bat. Gizakia daukan problemarik handiena munduan inolago zalantzarik gabe bakardadea. Gizakiok bakarrik sentitzen gara askotan, jendea inkuaren inguruan eta maitasun eta asko ibiliarrean. Arren, eta orduan, bakartade hori gaintitzeko mila bide aurkitu behar izaten ditu. Horretaz aparte, harremanak dira guretzako fundamentalak. Orduan, bi gauza horietan, horien aurrean nola konpontzek gara, eta filosofikoki horretaz zer esan daiteke, etikak zerbait erakutsi aldezake, zer ikusten dugutenok, gauza bat esan behizuet. Nik hemen esantako guztia, ez da nahi eta nahi ez egia. Ordu norbete pentsatzen baldin badu earkia iaiz, baina gero kontra ingoit, libertade guztia dakazute. Bueno, hasteko, sarrera bezala, egungo arazo nagusi begira, horren esango dut mundu mailan. A ber, jarriko ditut hemen, jarri ditut. Superpopulaketa, miseria, aldaketa klimatikoa, sexu mailako ezberdintasunak, genero indarkeria zorionek hori, teknokrazia, merkatuen boterea, gara, gauza guztioietan euskera batu-batuan alegia gaztelaniaz hitz egin da pintan bastos. Guzti horretan ikusten da etorkizuna beltz xamar, gauza garbi esan da. Beltz xamar. Euskal Herri mailara etorrita zintuzkago arazola nagusi batzuk. Egin, aurrena fanatismoa jarri dut. Berdin-berdin jarri nezakeen fundamentalismoa. Hau da, norbaitek esaten duenari jarraitu godionik itxu-itxuan. Hortatik Euskal Herrian, asko egonda, enaiz kulpa kontua zari, hori gertatzaren arrazoiak asko izan dira, baina Euskal Herrian, esaera zaharba, bada Euskaldunak asko balio deula katetik ibiltzeko, baina libre utzi orduko alkarren kontra jartzea gara beti. Hori ere ez da guztiz gezurra, jarri dut beste indiferentzia. Ni bietan okerrena zein den ez dakit, nik uste dut fanatismoak baino indiferentziak berak, horma edo pareta hundiagoa sortzen dituela gizakien artean. Neri bost axola baldin mazaizuk zer pentsatzen duzun, zu eta ni harreman seriorik ez dezakegu izan. Eta Euskal Herrian hortzatik ikera garri dago. Euskal Herrian gara dibidez gazte bat ikaldatzen jozu. Zuk, zera, erlikio askatasunaren alde altzaude eta erlikio mailan tolerante altzera, eta jo, esak du, noski bai ez kaka. Nola izango zera tolerantea, zera indiferentea, bueno, hain naiz, generalean. Bosta xola zaizu, zuk zer sinisten duzun, ez duzun nahi zait interesatu ere egiten, zuk horretaz zer pentsatzen duzun, ez zait interesatzen. Kara, orduan nola nahi duzu ba. Esan gizu gauza bat, enun batez esatea jasen barik, baina, begira, nik Gipuzkoana, emeretzi hogei urte egiko nituen, Gipuzkoana askoitit didan ostira, zetorren hartu nuzestu unies jatxita, hartzen duzestu Gipuzkoana, eta ezaguna nuen baserritar bat, amala urte arte bakarrik eskolara joan izango zena, baina enpresa publiko batean, hori enkarkatu mailan, goixamara juna zegoena, orduan Euskal Herrian, zean hemen Gipuzkoan zeuden, aurrenengo Marokoar desente, zeuden autobidea egitea etorrita. Zera, ibaetatik, ozera, nola dori, irundik eo, biobiatik bilborako egitera etorria. Eta, gure gizon hau, ordurako irurogei bat urteikiko zituena, nik ezaunan nuelako alboan eseri nintzen, eta ikusi nuen liburu bat irakurtzen ari zela. Eta bizkipsiat, erdirlo txatuta edo itxi egin zuen liburua. Eta zen, ui, eta ze irakurtzen, eta erketa oso ondo irutu zitean. Bala gizu ze irakurtzen ari zen, Juan Goitizoloren, El Islam liburua. Arek ulertzeko segurazko zailegia, baita nik ulertzeko ere orduan. Baina, galdetu nien jontxo eta zergatik eta nola, eta baldakizu zergatik ezatzea, bezke begira, nik langile batzu dauzkat, zera Maroko harrak, zera Islam darrak, sinestunak,
eta Ramadan sekula entzun gabeko entenok entzun dugu. Ne orduan sekula entzun gabeko hitza. Ikusten ditu, langile finaiek egun santu guzti ezer jangabe pasatzen dutela, beren erlikio sindismenagatik eta hogeita hiru eta lau eta bost urteko gazteak direla, eta hemen orduntxe elizak, erlikioak ez, elizak brust egin jazuen momentu hartan, tipuari atentzio deitzen dio, eta orduan, nolabit ulertu egin nahi du haien sinismiraren zergaiti eta nola eta bar, hori da tolerantzia. Nahi bosta jola bazaizuela, horrek ez da tolerantziarek izan ikusirik, herri honetan indiferentziare asko egon da. Gehorretaz aparte, etzi itzein gozaizute ez preski, bake egintzaren beharra eta zailtasunak. Hemen, bake egintza ez da errexe izango. Beste honetan ere ze esango nuke, oso ez korrikuste aldet geroa ba, ez nuke egin beste esango. Nik honetan, esperantza gehiago badakat zerbait lortu dezakegula. Bueno, orduan, ikus dezagun beraz, gure bizikidetzak, izakiok elkarren artean bizitze hau, eta bakarretak inditze hau, eta nola bidera daitek, eta nik hor nahi ditut baldintza filosofiko batzu jarri. Bueno, hasteko. Nahi hau pasatzeare aztu itxe mandi mazit ez zaharritu, Hasteko, begira. Giza komunitatearen gure aztarnak hartu ezkeo, gukanok gizakiok animalien gatik atoz. Eta gudanok animaliak era, agor ukatzen duen tontorik ez dago. Gu animaliak era, eta noski, animali gehienak eta animaliak ez hitz egitetan basati eta zari nahi, ez guk geure erara egin ditugun animali hauetaz. Animali basati guztiek, bizitzan aurreratea lizateko gehienak taldeetan biltzen dira. Zartarako, eta naturaren joaneako borroka horretan, taldean eta taldearen mesedean, izugarri era harrigarria jokatuz askotan, bizirin mantentzea lortzen dute. Zergatik, taldeetan biltzen dira. Taldeetan nola jokatu behar dute jakiteko, noski, joera eta sena dakate, sena harrigarriak dauzkate. Da horrela jokatzen dute, beraiei, beren espeziari, komeni zaien, eran. Horrek esan nahi du, genetikoki dakarte, claro, hori joan, osea, belaunaldien joanean lortuta, genetikoki dakarte ondo ikasia nola jokatu behar duten, taldeko izateko, taldearen mesedetan aritzeko. Gizakiak ere, gizakiok ere, joerak eta zenak animali garenez, mordoa ditugu animaliek gainez. Ditugu guk ere zenak eta gu dauzkagun sentimentu eta emozio asko joeretan dakartzagu. Eta joera horiek animali garenez momenturen batean komeni zaizkigulako, jarri zaizkigu gure barruan. Adibidez, gizakiok jeloskor izateko joera berekin badarama jakintzazu dudarik ez dazu euki, noizio noiz komeni izan zitzaiolako, espezie bezala aurrera ateratzeko komeni izan zitzaiolako, sortu zela zen hori. Gudauzkagun zenbait berezko joera, moralki onak edo txarrak diren galdetzea, nire ustez, galdera inozoa da. Zer gertatzen da ordea? Gizakiok, animaliak izateaz aparte, bere izgarri izugarri bat daukagu. Nolatan hortaraino iritsi giran, hori jakiteko, ez dakik gizaki inoiz iritsiko da, baina ni baino bizkorrago izan beharko du, dudarik gabe. Oza, bere izgarri izugarri bat da, eta bere izgarri hori, zein da, ba behira, gu konstiente gara, guk gere burua, ez guztiz, baina geure burua ulertzen dugu, ulertu nahi dugu, zer garen gutxi edo gehiago badakigu, eta nor garen la ere uste dugu, eta nor izateko joera ere badaukagu. Hau da, konstientzia daukagu, guk gere buruaren konstientzia daukagu. Horrek, zertara eraman gaitu? Horrek eraman du gizakia pixkana, bueno, hizkuntza asmatzea, eta bidan agutzen godo ditut, geroa aurrikustera. Eta geroa aurrikusten azte zarenean, zuzen ala oker horrek ez du esan nahi, aurrikusten asmatu egiten dugunek, ila behin ez dugu asmatzen, baina gu beti geroa aurrikusi egiten dugu. Eta aurrikusten dugunean, era batera aurrikusi edo bestera, onela edo horrela jokatzen dugu. Onela edo horrela jokatzean, ba zuzen ala oker jokatu dezakegu, geure mesedetan, ala geure kaltetan, geure espeziaren mesedetan, ala geure kaltetan. Hori guk garbi euki behar dugu, hori ukatzea alperrikakoa da. Gu natural barruan gaude, naturalak gera, baina ez guztiz. Gu naturan bat gaude, baina ez guztiz, eta horrek sortzen dugu izugarrizko arazoa. Izugarrizko arazoa sortzen dugu. Nik badakit,
zazpi mila milioi baldin badaude munduan gaur, ni zazpi mila milioi horietako bat naiz, bat bakarra, eta ni desagertuko banitz ez da hemen ezer pasatzen. Ez da ezerre, inork maite bat iman, hau nerpiskat ingo dute, aztuko dira, eta ala behar du, baina bizitza gaur jarrai dezan. Baina, ni pentsatzen hasten naizen hartuko, ni nahita nahi ez, ez da enaiz egoizuma zari, ni nahita nahi ez zentroan jartzen naiz. Lehen eta geroa da beti nere erreferentzian. Goia eta bea, besteak eta ni beti erreferentzian, eta ni badakit ni ez naizela munduaren zentroa. Baina ni pentsatzen jarri orduko horrek, egoera berezi batean jartzen hau, eta egoera berezi horrek mundu simboliko bat asmatzerat eraman du gizakia, nik uste dut, gizakia filosofiazik erlijioak eta ere asmatu dituela, eta asmatu izatean ez naiz ez txarra esaten ari, historikoki gizakiak horien agatera ditu, ba berezitasun izugarri hau daukagulako. Baina berezitasun hau honek zer egiten gaitu? Gizaki konstienteak, baina egiten gaitu gizaki amesleak. Ametsik egiten ez duen gizakia, ez da gizakia. Ametsa ez nahiz ari gabaz egiten dira ametsoietaz, egunez denok ametsetan ari gira beti. Sortzaileak gira, gizakiok sortu egin dezakegu. Eta sortzen hasi ezkeo, gelditu ere gabe sortzen dugu. Zuek aztez, izan nahi batek esatzen zian, zu bat egizu izkuntza bat sortzeaz, zenbaterainako asmakizuna den, eta erantzun nion. Eta bat egizu zenbat mila izkuntza asmatu ditun gizakiek historian. Zuhitzei zutek hartatzen, izkuntza harraro bat aidanen, hori nula kristo entenitzei alkar, ez altzatu hori baina burura etortzen. Nola entenitzei hori gora, bababababa idituk eta gu euskaz egiten hau sepentzatzen dute denek, euskaz egiten denek. Gizakiak sortzalea da, baina gizakia hori guztia delako batera da izaki izugarri arriskutsua. Eta ez dute, men, gero azkeneko lagun egitelako pasein gona ez, baina arriskutsua esatean gure zibilizazioa gorpu konta ezinen gainean eraikia dago. Eta gorpu esatean nahi dut, alperrikako, gu baldegizu zenbat milioi pertsona erail ditugun egunen batean, gize eskubidetaz hitz egiten azteako eta zenbat hiltzen jarraitzen dugun elkarrekin. Gu sortzaileak gera, baina gaizki jokatzeko kapazitateare izugarria dugu. Hone zer dakar, eta begira, hone dakar gauza bat. Gizakia, eta izugarri izate izaki konplexua. Oso konplexua da. Eta konplexua izateak komplikatua nahi baldin behar zute, zer dakar ba begira. Guri batera, guretzako batera, bizitza da ederra eta bizitza da gogorra. Eta bizitza gogorra dela konturatu ez denak, bizitza zertan ez dakilako da. Eta bizitza ederra dela konturatu ez dena ere, akaso bate bere kulparik gabe, gogorki gehiagik tokatu zaizkiolako edo, bizitza zerdan ez dakiena da. Bizitza bi gauza da batera. Giza bizitza ederra eta gogorra. Karo, baina ederra eta gogorrak zer ekartzen du? Ba, bideak eta bideak nola ustartzen ditut, eta bideak egin bizitza aurrera nola ateratzen dut, eta nola egiten dut gogortasun horri hori ukatu gabe, ies egin gabek bizitza gero eta ederrago, eta hori galdera, oso zailak dira. Eta hemen, gauza bat esan nahi dut, periodikun berriki irakorren notizia zen, Karmele Jai hori ez dut personalki ezagutzen, baina artikulo etxo bat hor, zean azkene gorrien egiten duena ezkenik, ez dut, jo, hau de goze, arki esan, eta gauza, berdaderu esatea, behira esatezun, bere izte zitun, kompleksitate honetaz hitz egitean esatez zitun, bere izte zitun egia eta gezurra. Eta esatezun, gezurra defenditzea oso erraxa da, porque gezurra da planoa. Gezurrak ikuspegi bakarretik hartzen du errealitatea, simplizitatean hartzen du, bere kompleksitate guztiak entzen dio, eta blat botatzen duzu. Horregatik, gezurra irentzten ere askoz ere errezagoa da, egia baino. Irentzi ere askoz errezagoa egiten du, askoz ere simplea bai. Dago, Wittgenstein filosofa hundziak esatezun, da inaiz katiatzen, ni badut arrisku, eta etortzizat eta katiatzen ez gero, eta gero nola segi aurrea, behira. Wittgensteinek esatezun, arazoak ikustea zela zaila, arazoen sakontasunaz jabetzea zela zaila. Eta hortarako adibidua jartzezun, zu gaingo batzako marrubi ondio, egozen egin ikusteko. Baina zu marrubi bilakute baldimazea, belardi batea, eta ez baldimadak izu marrubiak nola egotin da, zein iskun eta bar, zein gutxuzu. Jaso horretaz zapaldu.
Zergatik, ez takazulako gaitasunik marrubian nun eta nola egon daiteken konturatzeko ere. Ta marrubian duz, jutzeu bat, eh? Ta albatik esan gizu, ik nola ikusiko jupa, zapaldu jutzeko eta giza horrek. Gizaki hoxe pasatzeu, gezur, simple, gustokoak hartzen ditugu, eta jek tragatu. Egia berriz, eta hola esatezun, eh? Egia ertz asko oiditu, leku askotatik begiratu behar zaio agerdadin, detaile asko izan behar dira kontuan oraingoak eta lehengoak. Egiaz jabetzea oso zaila da. Zatezun, egia ezin da, haure politia da, eh? Egia ezin da edozein lurretan erein, gezurra berriz, belar gaiztuen antzera, edozein bazterretan azten da. Horregatik, egiaren bila joan nahi dezu, jakintzazu aurrenengo gauza, sekule ez duzula guztiz zere ganatuko. Orduan, fuera dogmatismoak, fuera fundamentalismoak, ez duzu sekula zere ganatuko. Baina, bigarren, zenbat eta zailako egiten zaizun egia zere ganatzea, egiara geota hobetago hobeto hurbiltzen ari zaren, seinale da. Gauza bat ikiragarri garbi irute zaizuen, ean horretz eta gozera eginik. Nik 40 urte pasatut irakaskuntzan, eta nahi tristurerik handien Euskal Herrian ematezian, itzan etxek. Osea, 17 urteko egin, 18, 20, 22 egin eri gola hartuta, Euskal Arazoa edo zehose ateratzen zenean, eta indarkeria edo zeko, hori egin itzegiteak ez du merezi. Zuk badakazu zure egia, eta horrekin itzegiteak ere ez du merezi. Hortun horrekin itzegiteak ere ez du badu merezi, zu zurearekin nahikoa, eta garbi dakazu uste badin baduzu, jakintzazu, ikuspegi plano asaleko horretan gelditu zerala, eta hori segure ez dela egia. Egia hori baina askoz ere komplexuago dela. Giza bizitza ere bai. Giza bizitza zer den guztiz ez dugu gizakio segula jakinko. Eta horregatik elkarri entzun behar diogu eta zu nola ikustezu dut hori dugu. Bueno, ordun hori esan da, baniko aurrean. A ber. Egiaren bila joateko frase hau Kolakowski, zean, indala urte bete diltzen, zean, pentsalari Polako bat, ilesin behar izan zuena, baina aurrena erlijioaren kontra aritu zen, baina gero erlijioaren alderdi positibok esaten hasi zenean eta Polonian komunismoaren garai ofiziala ditan, idean bilaldi zuten, eta Inglaterren bizi izan du da, hil arte ez. Honek esaten du, los filósofos ni siembran ni cosechan, solo remueven el suelo. Osea, azkenean, erein bakoitzak egin behar du, filosofoak, pentsalaria zertan lagundu behar dio, lurra horretarako egokitzen. Baina azkenean, erein eta jaso zeuk egin behar dezu. Bestek ez dizute egiari emango. No deben entregar la verdad, solo construir el espíritu de verdad. Lo cual significa no dejar que el espíritu inquisitivo se duerma. El espíritu inquisitivo da galdegilea. Galderak behar dira bizitzan. Galderei etzaile ies egin behar. Galderak, zenbat eta galdera gehiago eta haiei aurre egiteko zenbat eta prest dago egon, pertsona batek bakardadea gainditzeko posibilitate gehiago izan gaitu eta harreman onak izateko ere bai. Urrengoa irakorreko izute, eta hau euskaldun batena, Juan Mari Irigoien idazleak. Egun mundua zarataz betea dago. Ez dugu pentsatu nahi. Galderak eskutua mantendu nahi ditugu. Hori fuera. Baina hala ere agertu egiten badira irratiaren hau idatzi duena ni izan naiz eta presakantxean ikusten denez. Eh? Egiten badira irratiaren volumena igotzen dugu. Edo azerela gailua zanpatu, edo beraiei buruz txiste arrazak eginez usatzen ahal egin du. Galderai guk bakarrik ezin gara egon, zergatik. Galderai ies egin nahi diegu. Edo zein galdera etortze egun, baina nolako nahi, ies egin nahi diegu. Geure barrura ez dugu batez hartu nahi, eta galderai ies egiten ari den gizakia, beti iesi da bilena, hori ez da sekula egiara hurbiltzen. Bueno, bizitza ederra eta gogorra, baniko aurrea. Bueno. Aizu handik, onde aztetut horri. Bueno, bizitza ederretak gogorra. Bueno, azpeitin bada esaera bat, biziala ez da, bizio, existiu. Berdin zainteke, biziala iraun. Mundu honetan egin daiteke bi gauza. Bata da bizi, eta bestea da iraun. Eta klaro, giza bizitza ederra da, bizi egiten badin mazera. Irautea, irautea da, berdin zu, arrekeso, gaur ala bihar. Orduan,
Guk bizitzare, bizitza hitzak badizutu berezko baldintza batzuk, eta bat ala adibidez, maitasunaren zirrara zer de jakitea, adiskidetasunarena, askatasunaren nahia eta irrika hori ere berezkoa da. Baina berezkoa da baita ere, eta ez gaitezen, beldurtu hau esatean, berezkoa da baita ere, askatasunari, beldurra. Gizakiok, libre izatean, geu bihurtze gera egiten dugun guztiaren erantzule, eta horri beldurra diogu, gaurko gizartean gero eta gehiago. Nera behak adolescenteak izan nahi dugu beti. Nik eta esa, beste esaten diaten nik esango dut, baina zehozek aizki ateatzen mandi mazit, beste batek du beti errua. Ez ez, libre izatea da, zuk hartzea dituzu erabakiak, baina ondorioen erantzule ere, zuzera, eta horri beldurra diogu. Gainea, gure bizitza oso mugatua da. Eta saiatuko zarete, edo saiatuko gera, ezetzean, baina alperrik agirea, bukatu denok hilez bukatuko dugu. Ego besterik, gizak bizitza oso mugatua da, eta azkenean gine hil egiten zera. Orduan, askatasunari beldurre izateare normala da. Eta hemen ez nuen nahi bezala, baina hause, oantxe, begira. Hemen, begira. Jakin behar dugu, zorionera eraman nahi gaituzten bide zior guztiek, bide txiurrak egu izaten, bide ziorra ba, zorionera azkarrago joateko, horietan faltxoak dira. Eta hamarretik bederatzitan kaltegarriak. Eta nik konbentzimentu bat hause eman nahi dizu, begira. Robert Mausirena da tekstoa, testoa niretzako da buruz ikasi beharrekoa, nire ustez. Zaila ikerragarri ordeaz ere ganatzen. La felicidad es el intervalo tartea, bastante estrecho que separa lo demasiado de lo demasiado poco. Gehiegi edukitzea ari da gauzetaz, Gehiegi masaka gutxigi bat imaukazu, el alma zozobra en la avidez de los pobres. Nik hor pobres orde miserables jarriko nuke, ez errez paukat, jo, zer ez jo presnagori lortzeko. Masaila, gehiegi bat imaukat, se aturde con el vértigo del lujo. Solo un desahogo honrado, hemen ezkia miseria defenditzen ari ez, bizitzeko. Un desahogo honrado permite suavizar las asperezas de la vida sin perder los gozos íntimos. Eharra da, eh? Bueno, ez ziruitzen bat zaizute, nahi ez zaizute esan. Nahi izatzen da bai jauna. Baina horretaz konbentzitzea ikera garri zaila da, porque munduan txiki eta izartu digute, zenbat eta gehiago eduki, ordun eta zure zoriona, haundiagoa izango da, eta horretzen arabera egin dugu gaurko mundu, gauza batzutan, beldurgarri hau. Bueno, hau, zehatuta, bueltatu nadin. Bueno, zean, gizakiok, lehen esan dut, animania taldean bizi, oen gizakiok, gizartean bizi behar dugu. Zein da diferentzia? Talde batean bizi, ala gizarte batean bizi. Begira, gizarte batean bizitzeak esan nahi du, hiru adierazgarri dauzkazula. Bata zera, nor. Bestea zera, partaide, eta hirugarrena identitatez jantzia zaude. Nor zera, alegia nor. Ni euskalduna naiz, baina ni euskalduna naiz, ni neu izateko. Importanteena da norbera izatea. Bakoitza norbera izatea. Nortasuna da aurrenengoa. Nortasuna ez daiteke ezeren izenean galdu. Maitasunaren izenean ere ez, eh? Nik bikote batean nortasuna galtzen dut guztiz, baina nola maite dutan bikotea. Ez, ez, ez. Hori maite deituko diozu, baina hori ez da maitasuna. Zuk nortasuna baltzen baldin badezu, ez dezakezu beste bat maite. Jesukristoren evangelioan esaten da, eta nien aiz erlikoz hitz egite etorri baina, osea, maitasunari buruz ematen da mezuri gogorrena edo zailenetakoa, Jesusena da. Baina Jesusek ez du momentu batean esaten maite ezazu lagun urkoa zere burua baino gehiago. Baizik esaten du, zere burua bezala. Gizaki bate bere burua maite ez badu ez ditzake besteak maite. Bere burua maitatzearekin, ojo, ez dut esan nahi, ni nahi zolunen eta toto izatea. Zere burua maitea, alegia, nik nire burua onartu egin behar dut, jaki zea ditudan, zeakaz ditudan, zertan mejoratu behar dudan, baina nire burua maite espaldi madut, eta norbaitek nire burua gutxietxi egite maldi madit, hor, nik ez dezaketo nartu. Orduan, nor izan, bigarrena, gizarte batekin behar baldin badegu, partaide izan.
Euskal Herrian bakea egingo bat imadegu, hemen gauden denok ere gure egitekoa badego. Eguneroko bizitzan, gure egitekoa. Alboko diferente pentsatzen duen horrekin nola hitz egin ez da. Mila gauza daude, ni bake egintzen, partaide izan, ez animali bat bezala, txingurria bezala, zera, ezin beste zalaxe jokatu behar dutalako. Txingurria da negurako biltzen duen udaran, ez? Baina ez dakit zertarako biltzen dituen, eh? Ez bere zenak biltzera eramaten du, ez dakit zertarako biltzen dituen, arrastoik ere. Gupai, orduan, partaide izan bigarrena, eta hirugarrena da, azkar jungo naiz, hirugarrena da identitatez jantzia. Nik norri izateko identitate bat behar dut. Eta identitate horretan zuekin lotura. Adibidez, guri hemen gaudenoi gaur, euskal hizkuntzak identitate bat ematen digu, bai arez. Identitate kolektibo hori ere importantea da oso. Hiru alderdia behar dira. Eta hirurak batzea, nortasuna, gizartegile izatea eta identitatea, hirurak biltzea zaila da. Horre esatea, hirurak biltzea erresa da, hori gezurra da. Hori hirurak biltzea zaila da. Gizakio badegu joera talde batean sartu, eta nortasuna galdu garen, nini ja ez da, bakarri sentitzen ulertzezu. Zeratik ustezu detako, hola, bueno, nire hemen esan behar ez ditutan gauza batzuk egiko esango ditut, baina zergatik daukagu euskaldunok gaur daukagu, bueno, aspalditik, baina lehen erlijio mailakoak eta geroztik antegun prozesio zaletasuna. Zubaldak izun manifestazia hundi batean zer sentitzen zeran. Denak ni bezala txopentzatzute honetaz, eta hori duitxeko posibilitatea ematen mandi maiate orain dikeitiago, hori Kristo gure errege kantatzen bezala xera, sentitzen zera talde batean, baina asuntu ez baita taldeko izatea. Honekin ez dut esan nahi, prozesio eta manifestazio dana txarra idenik, ojo, ez gaizki ulertu. Baina asuntu ez da taldekoa izatea, baizik gizarte bat egitea, ni partaide naiz, baina nire pentsamentuan, nire pentsakerak eta galdu gabe. Nik pentsatzen dut, esan ningu dut, horrekin konforme ez banago esan ningu izut. Eta zurekin zailatuko naiz, elkarrizketa egiten, ez duk esan diazuna tragatzen. Ba, nik hemen esan dudan erekin ere, berdin, berdin, noski. Orduan, zera, hiru gizarte bihurtzeko, oain, hortarako nik baldintza batzuk jarriko ditut. Baldintza batzuk. Bueno, aurreneko baldintza. Zera, gizarte bat egiten gizakiok, asmatu dezagun eta norri izaten, eta asmatu dezagun, pixka bixkat utzuk ez dut aukentzen, bai, bihotu, azarregu ingarizela ematea, baina ez da izan zarego. Zean, begira, nik baldintza batzu jarriko ditut. Aurrenengoa da, ahultasuna onartzea. Begira, hori jarretak, aberbaen nuna bidez. Begira, ahultasunaren onarpena eta elkarren beharrarena. Aurrena ahultasunaren ekin nator. Begira, gizakioi, etzai gizkiu gauza behar beharrezkoena bere izten, gizakiok zorionez gera aulak, zorionez. Ontologikoki berez jaiotzatik gu izaki ikiragarri aula gera. Seguru asko inteligentzia da horretxeatik hainbesten garatu dugu. Zu pentsatu zazu, aztako eskar bat, ni behin bakarri ikusia jaiotzen, ordu erdirako txaka, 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 lauanka jarri eta morztea da. Gu gurte bete behar dugu kasurik onena, da hain gu umei amala bila bete. Zutik hartzeko, zutik hartzeko. Eta zergatik gu oso-oso aulagera, zorionez, berezko ahultasun hori. Porque aulak ez baginak izakiok asmatu ditugun, gauzari gederrenak, maitasuna, adiskidetza, solidaritatea, gauzari horiek ez ginen ez zertarako asmatuko. Guk asmatu ditugu horiek aulagera lako, baina niko onartu egin behar dut, aula naizela eta guztiz besteen beharra dudar. Baina karo, ahultasunak bereizi egin behar dira. Ahultasun hau, berezko ahultasun hau oso importantea da, eta onartu egin behar da guztiz, eta sekula ez da lotxatu behar, besteen beharra izateaz, sekula. Nei adibidez, gaurko egunean, konpasio, empatia erabiltzen dugu. Kara, konpasioa, gaur lotxatu egin gara konpasioa, izo, nik ikasle bat izaten nahi zuen, nahi desgrazi bat gertatzen bat imazait, eta nik jota ikusten bat imazait, zute, nerekin, ez nintaz, konpadezitzea, errukia izatea, nik ustez onartzen dute, eh? Oain, guk errukia ulertzen dugu beti, goitik bera paternalismoarekin, ni zu baino gehiago naiz eta, ez, ni aula naizela baldin badakit, zuk dakasun desgraziaren aurrean edo ahultasunaren aurrean badakit, ni eror naitekela ahultasun horretara eozein momentutan. Eta orduan, ez zaitut behin goitik bera tratatu behar, eta tratatuko. Berezka ahultasun hori, berezka ahultasunak ez da zer ikusirik ahultasun psikologikoarekin.
zukitzen bat dimadezu, guk hor baldak izuz egiten diegun, umei. Berezko ahultasunaz bate hitz eginez behin, baina egiten ditugu psikologikoki seko ahulak zergatik. Kapritxo guztiak, nahi duten guztia, apeta guztia beteten dizkiegu, eta hemen zortzi urtera iritsitakoan egoira, oeta bida, oeta laura, bizitzak bildurtu egiten ditugu. Ez ez, psikologikoki ahalik eta indartsuena izan behar da. Sozialki ahalik eta indartsuena izan behar da, harremanetarako gaitasuna. Ez ez, nik debilitate berezkoa defenditzen ari naiz. Jakin, nik indartsua gertzen badima naiz ere, momentu batean, ba, zerbaitetan, zerbaitetan baino gehiago balio dute, uste dute, ez, ez, ez. Zu gizaki guztiz aula zera, berez. Eta norri izango bazera, besten laguntza behar duzu, beti. Hori jakitea da, fundamental. Horretaz jabetzea, orduan ikusten duzu, elkarren beharra ere. Eta karo, ni norri izan nahi dut, baina elkarren beharra dugu. Hemen, zita luzeago badakatela usted, Hugo Mujika hau Sudamerikar bada, eh? Somos débiles, esa es nuestra dignidad. La dignidad de nuestra finitud. No nos necesitamos, politia da, eh? Porque somos débiles, sino lo somos para poder necesitarnos. Eskerra debileak eran orta elkarren beharra dugu, eta orgun elkar maitatzen ikaste dugu, eta adiskide izaten ikaste dezakegu. Karo, aurrenengoa, zera, harremanak garatzen hasteko aurrenengoa da nik besteen beharra badut. Alderdi horretatik parentesi artean. Nahin galdetzen nire ikaslea, zei irutzezio zuri importanteagoa? Zure bizitzeko eskubide edo besteena? Zer esango zenuteke aurrenengoan? Zeurea noske, nire interesat, nire bizitzeko eskubidea ba ez, ez, ez. Bizkor jokatzen badima ezu, nire interesatzen zait besteen bizitzeko eskubidea. Porque mundu honetan, 7.000 milioi bizi baldima gera, 6.900.000 eta 9.900.000 besteak dira. Ni bakarri naiz, ni. Eta besteena salbatzen baldima da, ni neuretzat ez beste guztientzat bestea naiz, bai ala ez. Orduan, importantea da besteen bizitzeko eskubidea. Guri, oi danako gaizki, gaizki. Eta hau evangelioak irakorrita gero honetaz 2000 urte konturatu gabe oteko, bueno, konturatu gabe, edo gehiota gaizkiago konturatzen guk ere. Gukera irakortzeko abildadea, eskaxamara izan dugu, besteak dire importanteak, besteen beharra dugulako, eta nik guztientzako bestea naizelako. Bueno, orduan, ahultasun hori da gizakiaren ahunditasunaren abia puntua. Los humanos nos hacemos humanos unos a otros. Ni ez daiteke ni izan, norbaitetzat zu ez banitz. Nik umea, baina nik amestagaten, baina psikologoa baina, umea noiz konturatzen da beha importantea dela. Besteak importantzia matela zaizkion, eh? Nola ikasten du izketan umeak? Ta, ta, ma, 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 idanera, iba, dio, danak, albon jartzen zaizkion, iba, dio, jenez. Ta, oin beste zehose esatetan. Zergatik, bestek ikustarazten diozete, bera, norbait dela, bera garrantzia duela, eta orduan, nortasun horretaz jabetzen hasten da. Hori esan da, aurrenengoa beraz, ahultasunarena, bigarrena, zer nahi birpentsatu beharra, nahi jarri dutut hor, ozea, beltzean, ez? Zer nahi dugu, zer nahi duzu bizitzan? Bueno, hau, noski guri hau ere sartu zaigu txiki txikitatik sartu zaigu, ba, alegia nahi, jo, edozeinek daki, zer nahi duen. Ha, zer bai baldin badakizu, zuk ez diazu esango ni zer nahi detan, ni badakit ondo zer nahi detan, ba, ez. Zer nahi duzun jakite oso zaila da. Zer nahi duzu, baina nik nahi ez diot apeta edo desirari deitzen, apeta kapritxoa. Ni ze kapritxo dut momentu ero badakit, baina zer nahi dudan. Eira, eskolan gure frakaso eskolarrak, dagoen eurrian, eh? Frakaso eskolarraren arrazoiri nagusienetako nere ustez da, gu txiki-txikitatik eta geu sartu diegu hori aurrei, aurre guzti dute, zera, badakitela zer nahi duten ume-umetatik, eta zer nahi duten jakiteko ez dakatela ikasi beharrik. Eta orduan, zer egiten ari gara, absolutuki inozoen mundu bat. Zuk zer nahi duzun bizitza, zer nahi da borondatea. Ni bizitza ze proiektu egin nahi nuke, proiektu bat egin alizateko, proiektu ezberdinak ezagutu behar ditut, batearen abantailak eta desabentailak ezagutu egin behar ditut, jakin egin behar dut, zerke ematen duen posta jakin egin behar dut. Osa, hori ez da, txiki-txikitati jakiten. Ez da momentu nahi zentukena egitea. Hau, gazua, nola esplikatu behar da,
nik nahi dutana ez da askotan niri gustatuko litzaidakeena. Nahi duzuna egitea ez da gustatuko litzaizukena egitea. Nik ez da gizueko lazarete, baina nik gauean sekule ez dut presarik. Irakurlea nahi, zozo, eta ba, nik segiko nuke gauean, baina karo, oan ja, oan ez, oan jubilatu nahiz da baina nahi dut pixka bat egitea da. Baina oan txu artea, ba, beti lanea humer izan dut. Eta nik amarretik amaike aldiz, jaiki naiz beti gogoz kontra. Sekule ez dut gustatuko litzaidakena egin, baina nahi nuena bai. Nei esan ziaten hemen, osea, hemen irakasle izan nahi aldezu edo proiektu egin dut abizitzu, eta bai nahi dut. Ha, horrek ez du esan nahi gero beti gustora egingo dudanik. Honekin ez dut esan nahi ere nahi duzuna behin ez baldin badator bat gustatuko litzaizunarekin, hori erosoko gorra da, eh? Nik zorionez zuerte ikeragarri izan dut, nahi gustatzen zaidan ofizio batean lan egin ahal izan dut. Baina horrek ez du esan nahi momentu oro gustoko duzun hori egiten ari zarenik. Ni gaur honea egite esango gustoa, segola ikuste gustoa inez, baina ni honea bateko hori izan espanu ere gaur honea etortzeko, nik honea etortzeko obligazioa nekoan, bai ala ez. Itze eman nuelako, obligazioa, eta zer egin dut nahi nuen, ingo nuen, obligazio utxez etorri banitz ere, nik nahi eta eman nuen baietza. Gukabe bere izten ikasi behar dugu, zer nahi duzu bizitzen. Eta zer nahi duzu hori, aurreri txiki txikitatik nahi izateko ira ezberdinak, nahi izateko esparru ezberdinak, eta erakustegun behar zaio, zenek, eta esperientzia gehiago dakatenak, eta esperientzia gehiago dakatenak ez dira, bere garaiko jendea bakarrik, behitxu zema jende argi izan den, eta borondate honeko orain arte, zema gauzi idatzi dituzten edo egin, hori edanak, kara baina aurrak uste du zertarako, hau zertarako jakin behar dut. Gio gauza gaur garbia dago, karo, teknologikoki aurrera ematen duen jakite importantea da, de beste gauza zertarako jakin behar ditut. Ba, zertarako jakin behar duzu, bizitzen ikasi dezazu maikia. No se vive si no se sabe. Bizitzen ikasi egin behar da. Ez dakizu berez. Eta ikasi behar dan edozerk esfortzu ez egiten du askota. Hori ere txiki-txikitatik esan behar zaila. Orduan, etika, eta bantzartuko nahi, etika bat dakizu zer dan. Aldaketa, zera, guk dakaun pentsakera aldatzen erakutsi behar dizuna. Beti zere buruari zer nahi dut, nize bizi proiektu dut, ze ikuspiek, zertan garatu nahi dut, zertan lagundu nahi diot jendeari, edo zertan laguntza eskatu nahi dut, hori lantzen, beldurri gabe lantzen nahiz eta denok geure barrura sartuta, nahi baino kaka gehiago aurkitzen dugu, ez alda egitea. Zuk zere buruz eta astuz. Ordu zer egiten dugu, asko zoberan musik entzun, telebista jarri, edo sekula ez eure barrean sartu. Hori da, ies eginez bizi, eta ies eginez ez daiteke sekula zoriontzu izan. Dino dugu joera hori. Ontan amak atxea baino hobeako menzarete ez, zuk hau zer gaztetxo batea baldimazu etxean, eta arazo egin dator amairu amalo amabost urtekin edo, zer, aldala, amak itzeitzen baldimazu eta atxea atzespan izo hobe. Hori joera hori bade guk izakiok, hori gaindituen behar da. Orduan, birpentsatu behar, baina gauza bat esan izutet, hau xe da zailena. Jendeak uste du, asko zailago da dero jokatzea, ez, pentsakera, ozera, birlantzea, birpentsatzea gauzak, ni zergatik gau egiten dut, ez dut, badut, hori beti birpentsatzeko prestegotea, hori da benetan zaila. Bueno, esaten dut, aldaketa honen beharra ikustea ezinbestekoa da, baina oso zaila. Eta hori xe da, etika, erlijio ere hori xe da, baina nien nahi zontazet, erlijioak ere, hori xe erantzuna izan diotez, bere denbora. Bueno, orduan, etika garatzea eta etika hemen ez da asignatura bat, baizik, ikitzen ni pentsatzeko gaitasun hori, pentsatzeko kureia hori, euki, eta betxatu eta itzegin, elkarrizketarako prestegon. Elkarrizketa funtzean beti norberarekin elkarrizketa da. Nik zuerte bat, ezago izote nik egiten, nik askoz egei, baina, hola esan da, txorakeri iruditiko zaizu egual, baina ez da, nik berroi urtetan ikaslegin etikazak, ez abetazta diskutzitzen jardun, askoz gehiago ikasi dut beraien gandik, segur asko ni beraien erakutsieten baina. Askotan, galdera bat egizute uste gabian, eta karo, klank ematen zu erantzuna, eta gero bazuaz motoan etxeak, jute zeo, bueltak aizea, doian lo hartu zeinik, ez da, nik hau erantzun ziot, baina.
Baina, eta behar garrazoi baldin hau. Hainik hau beti hola ikusteik, baina tal, karo, orduan, zere buruarekin elkarrizketan aztezearen ean, lehen zendun pentsak eratabar, orduan aztezte ikasten, baka hemen gauza bat, egiazko elkarrizketa batean, ez tenisko partidua, egiazko elkarrizketa batean, nizuri entzut da zu neri entzunari geranean, zuk irabazte maldi maia zu neri, zuk ni komentzitzen baina duzu, zenek irabazi du? Nik. Zuk ni komentzitzen baina duzu, nik irabazi dut. Baka leheno, okarnekoan zerbait, kontu ez, arrazoitezu, orduan ni zer egin naiz. Aberaztu. Hemen jakintza zute garbi, nien psikologa lehen esan dut, depresioaren kontra dagon gauzarik importanteena zerbait berria ikastea da. Zerbait berria ikasi, teko zuzatze zerean, inglesi joarekin, eiba, arraxe duk, ordu zuzatzen, hombre, bizitzen, nire akordatzen, naiz. Hemen, doministikua. Ni amaik eurtegin seminariora jun, latin ikasten aztezea, eta bar, doministikua. Eta alako batean, tak, tortez zaizu, ostras, doministikua, doministikum, dek. Eta amabi urte euskatu, eta deskubrimentuekin iruditzen zaizu, Amerika deskubrizen horiek txoakeri badirela, ez da, ostras, doministikun, doministikua, gero, etxera jun, arteko honik ez duzu, ama izateko, balde izu doministikua zer den, ama. Eta hori zuri norbaitek erakutsi behizu, karo, zerbait ikastea. Orduan, alderdi horretatik, etika, hoxe da, zera, irikitasun hori, galderak egiteko prest egotea, zereburua sartzeko prest, eta orduan, hortarako zenbait gauza argitu behar dira. Bat, begira, konzeptuen bere izketa. Betio, hemen etik ez hitz egitean, nik ni hemen etorri banintz, ez dakit ze nuklearrek nola funtzionatzen duen esatea eta bar, eta zuen ipaino gutxioak izute, denok kezka bakarra izango zenduteke. Ulertuko aldiot, ala ez aldiot. Baina inoketzen duteke zalantza jarriko horre badaki. Etikan berriz, nia joa oso filosofiko kia inizielako, minen gauza konkretan eta torri ezkio, nik abortu bat iritzi bat eukizak eta zut beste bat, bai ala ez. Da baina guk, funtsian baldin bada ukagu ikuspegi bat alegia, ustea iritzi eta jakintza ez ditugu bere izten, kitxo, ustea euskiaz esaten da erdia, ustel, baina ustea denean kostagabe dakazun iritzitxo hori, orduan ez da erdia ustel, orduan da, dena ustel. Zuk kostagabe barneratu baldin badezu, da norbaite sartu dizuna. Zuk orduan ustezu, ni hoxe uste, ere itzete iruditzen. Ez ez, usteak ez du balio, kostai baldin badezu, eta zaiatu zera, eta alegin duzera, orduan, bai, iritzia, guk hau buruan sartuta daukagu, denok ditugu geure iritziak, oso edarki, denok dugu geure iritziak emateko eskubidea, bai ala ez, konforme hori ere, baina, eta iritzi guztiak errespetatu egin behar dira. Zuk hori esatezu, eta kedaz, komo un senyor, bai ala ez. Baina hori da, mundu enten esan daiteken inozokeriarik haundienetakoa. Nola iritzi guztiak errespetatu egin behar direla? Iritziak errespeto irabazi egin behar dute. Eta iritziak errespeto hori bate merezi espaldi maute, ez dira errespetatu behar. Zuk errespetatu behar duzuna da, iritzi ematen duen pertsona, eta errespetatu behar duzu, iritzia emateko eskubide, baina iritzia, nik honea etorri eta esango banu, emakumeak, amasei garren mendean, diskutitzen zuten bezala, emakumeak buruz, sentimentuz da honda, baina zuek, emakumeak, zuen burua, harina da, zuek ez zitzuzute, gauza sakona komprenditzen, nik horiek esan, eta zuetako bat epeso altxatzen dut, aizu Jesus Mari, nizure iritzia errespetatzen dut, baina ez nago konforme, nola errespetatzen duzula? Errespetatuk esan nahi du, zure iritzia, bat espanatorrere, iritzi interesantea, pentsatzeko modukua, eta elkarrizketatzea merezi duen iritzia da. Nik beltz guztiak arbitu egin behar direla esango, banu, zuek errespetatu ingoatzen dukete iritzi hori. Ez orduan ze Kristotako esaten da, barkatu, zergatik esaten da, iritzi guztiak errespetatu egin behar dira. Iritzi bakar bat ere ez da berez errespetagarria. Iritziak errespetua irabazi egin behar dute. Oain, nik konpartitze ez ditudan iritzi asko niretzako errespetagarria dira. Nei norbaitek hartuta, iritzi bat dut, nire nitxipo horrekin konforme, baina politikoki adibidez, imaginatu, ulertzeko, imaginatu ni naizela federalista, nik Espainia federal ba nahi dut, zuetako batek etorri eta esateik, ba nik independentzia hobia dela uste dut, edo beste batek gaurko autonomia, eta nahi irutze zeizkit, horiek
iritzi errespetagarriak. Baina ni nire arekin ez daga segurantzik eragarri, bai ala ez. Iritzi errespetagarriak, baina azte bat nimazte esanaz, beltzak, osea, tximua bezala garbitu egin behar dira, nik orduan esan gizut, behar, eharki eizea, nik etzaitut hori iritzi hori emateagatik hartzela eramango. Zu pertsona bat zeralako, baina nik iritzi hortaz diskutitzenen nahi zaziko. Iritzi hori ez baite inola ere errespetagarria. Uretzi jazue? Orduan, iritzi ere, gara, horiek, eta gero jakintza. Jakintza ere, gazoa bat jakin, zientzia eta jakintza bere izi egin behar dira. Ni nazka-nazka egin danago, eta baina, bueno, nazka. Giza zientziak, eta dana zientzia da baina. Zize, natur zientzia da zientzia, eta matematika eta natur zientzia. Eta besteari deitu bergenioke jakintza, nire gustorako. Ke, zientzia da jakintza mota bat, eta ez inola ere importanteena. Natura, noski etika ez da natur zientzia bat. Natur zientziak esaten du gauzak nola diren o nola gertatzen diren. Etikak berriz nola jokatu behar genukeen. Orduan, ez da zientzia zentzu honetan. Jakintza bada, baina kontuz, jakintza hori garatzean, inteligentzia berdin-berdina lana egiten du, ez zientzian bezala xe, eta batzuen jakintzak oinarriak ditu, eta arrazoitua da, eta asko balio du, eta beste batzunak, batez, iritzi guztiak berdin balio dute, gezurra da. Nola balio dute ba iritzi guztiak berdin? Eta zertan, etikan bakarrik. Beira, nik kotxean ihoala behin, nire alboan kamionero bat, erritarra laguna. Bagoaz bos laun kotxean, eta tunel batean, Niza ondoan, tunel batean, nerea kotxea bat ikua, 127 saiztara tunel, erdi-erdia, zirkulozio ikiera garriarekin, eta kieto. Ai, bala, mordo guain, jota dana, pi, inundik abitu ezin, jutea irikitze du kapota, eta, ka, ne lagun hori, nien itzen gidatzen, ne lagun hori azten albotik, eta nik ere, xilik ezin nion bakizu, nik ere, nere iritzi bat ematen azten naiz, eta aurrenengo erantzuna. Mote bat, isili gona, igiztaik ez, zerre. Imo, kotxe eramaten bakar-bakarri daki, eta arrazu izun, are berriz, zeituna izan begira hemen kotxe klase honetan bomba gasolina fallatu oidek. Eta juten da, eta jo, bilatzut, efektivamente. Hau, ostruitu dek, orduan bomba gasolina berri bat behar diau. Haren iritzi eta nire berdin bale joaldu. Ni bakar-bakarri daki, justu, kapotan hundik iritzean. Klaro, orduan, iritzi guztiak ez dute berdin balio. Horrek ez du esan aizuk iritzia lantzeko eskubiderik ez dezunek. Hori da jakintza, eta etika jakintza bada, landu egin behar dena. Eta gero, azkenengoa, Felix Kulpa, behir, hau esaera bada ez. Felix Kulpa esan nahi du, errakuntza, deskuiratu itxezarenean, oker zaudenean ere, zorionez. Begira, etika bidegintza bada, gu bidea egin behar dugu. Eta bidegintza horretan, bidea bukatutzat ematea da, izaleiken astakerietik handiena. Bidea egite jarraitzea, naiz eta hor beti asmatu ez, hori fallo txikila da. Bidea egintzat, bukatzutat, hau olalata kitxo, eta nik esatizena hau olaxe da, eta zuk ez daiko zu gehiago bila aritu beharrik, hori da inolare onartu ez daitekena. Eta hortatik, hau ere enuke esan behar, baina parentesi txiki bat eginda esan ingo dut, gure Eliza Masantak, joera hortarako desente izan du asko ez esateagatik. Men, asuntua da, etika eta eozer garatuko baldima da, bila segi behar da beti, eta beti ez da asmatuko, baina etzaz ez egiaren jabe, eta egia bukatutzat bide eginda etzazu eman, beti bide egiteko egongo da. Egite joango gera. Hori esan da, zera, hori esan da, nijoan aurrera, beste hamar bat minutu izango etxuta, ez? Bai? Bueno. Gero, etikaren garapenerako landu beharreko gauzak, kontzeptua gaitzatu, askatasuna. Askatasuna zerbait handia da, zerbait harrigarria da, baina zerbait gogorra da eta mugatua. Askatasuna ez da momentu oro gustoko zenduna esate, egitea lehen aitzatu dutan bezala. Ni eskondu itxeman naiz, zera, soltero nituen libertadak aldu itxetut. Eta aurrak izate malima ditut, aurra generantzuk izuna dut, eta ez naiteke ibili aurrik espaneuka bezala. Zergatik, ezke, hori bide bada, eta bide gintza horretan, zuk, baina bide gintza hori beti mugatua da. Gero, tolerantzia. Tolerantzia zer da, bisipisat esan dut, ez da inola ere indiferentzia, eta tolerantzia militantea da. Intolerante baten aurrean defenditu egin behar zera. Hortarako garbi bereizi behar dira, lehen esan dut amezera, pertsona eta iritziak.
kritika, bizitzen kritikoa izan behar du. Edo zertan erlijioan, filosofian kritikoa, edo zeu gabean aurrean, ni neu pentsatzen du, klak, ni barruan hausnartuko ditut gauza, kritikoa izan behar du, kritikoa izatean nekosoa da. Eta ez da, txik, adi entzun diot eta ez, pentsatuta nekosoa da, baina sekula salbatzaile bat etortzen mazizu izan azautan horrela da, ies eginaren gandik, ies egin alik eta azkarren. Geo, eskubidea, bueno, eskubide gizekaren asmakizun ondia, nik hemen alde batera utziko dut, baina gustura gaia da, animalia bat dut eskubideri, naturaren eskubideak, animalia gizekia berdindu egin behar aldira, hemen, dago mundu bat oso interesantea pentsatzeko. Gero, balio txikiak eta hundiak, justizia pasa ingo dut, balio txikiak eta hundiak begira, ordenaren garrantzia. Guk badegu joera gizakiok, zean, Xavier keskatu da dakat alboare, baina inez bukatzen, lasai. Zean, balio txikiak eta hundiak, begira, balio hundietaz itxekitok joera ikeragarria dugu gizakiok. Askatasunatat, solidaritateat, ez da gizeta, itza hundiak. Baina, oie, danak alperrikako dira, balio txikiak lantzen ez badima dira. Eta guk bakegintzan eta harremanetan ez dugu aurrera egingo, osea, balio txikiak garatzen ez baldin baditu. Eta balio txikiak dira, ze esango itzupa, dira, haber, nik lehen ordena jarri ditut, eta nizitu dorkitzen. Abai, alegina, itxeko prestegotea, jentetasuna, jendearekin, jendea tratatzen jakitea, edukazioa, begirunea, ume txikiteak adinekoa begirunez tratatzen txiki-txikitatik ikasi behar du. Gero, osea, heldu izaten denean, denak diferenteak ere, bere balio berdina eta pertsona balio berdina eta dutela jakin dezaten. Txiki-txikitatik ez du ditu behar izaten, ni naiz hemen munduaren erdigun eta errek eta ni nahi dituten bezala tratatzen jendea. Hoitek landu egin behar dira, gero, osea, jakin mina, zu gauza berria jakiteko. Gogorik espaldin badaukazu, jende ezberdina onartzen, ailegana urbiltzen eta asmatze ikeragarri zaila da, eta gizarte honetan, gaurko humanitatean gizarte bat egin gabaldin badegu, jende ezberdina osatutako gizarte egin beharra daukagu. Jende ezberdina, pentsakera ezberdineko, erlijio ezberdinetako, ateo, agnostiko, denetariko jendearekin tratatuko baiera. Eta deren oitzure ezberdinak, nik balio txiki hauek garatu behar dira, oie gabe, liberte eta egalite eta fraternite eta oie oso polita dira, baina bat ez dute balio. Balio txikiak garatzen hasi behar da, haundietara urbiltzeko, noski, baina balio txikiak. Eta gero, hau dana azkenean zertarako, ba, bizikidetza errazteko. Eta bizikidetza da, oain elkar bizitzari bizikidetza ditzen zailo. Bizikidetzan, nik harriko nituzke, bizikidetzan aurrea teatzeko jakin behar dugu. Eta, ez dakagu erresa, jakin behar dugu, gizaki guztiok ezberdinak izan arren, identitate ezberdinak izan arren, batzuk gizonezko bestek emakumezko, batzuk beltz bestek zuri, batzuk hemengo, besteak hango, batzuk aberats, besteak pobre. Denok badugula aman komunean dugun zerbait, fundamentala. Eta horregatik, gaurko egunean, gizarte gintzarik ez da posible, solidaritate unibertsala predikatzen azte espaldimagera. Nik edozein gizakirekin izan behar du solidario. Honez esan nahi du, karo, nire sentimentu mugatuak dira. Nik abioi batek iztripu izate maldimadu, eta nire familiko hiru hil baldimadira, askoz ere, mila aldiz gehiago sentituko ditu. Zera, guztiz ez ezagunak hil badira baino. Baina bestela urtu ingo nitzateke. Baina eskura baneuka guztiz hiru ez ezagunen bizitza horiek salbatzeko posibilitatea, neureekin bezala esatiatu beharko nuke, bai ala ez. Solidaritate unibertsala. Eta horrek eskatzen du, elkar bizitza horrek eskatzen du, bata, kuraia. Kuraia, bizitza di aurre egiteko, kuraia, korajea behar du horrenko. Bizitza gogorra da. Baina jala, bizitzari aurre egite mandi maiozu, beti aurkideiteki irten bide bat. Eta aurkitzen ez tanean, nik jarriko nuke kuraia, bestea bigarrena, generositatea, eskutza abaltasuna. Osea, beti beste izerbait emateko preste egotea, osea, dudarik ez dago, bat hori izan daiteke dirua bezala, izan daiteke denbora eskaini, irrifar bat eskaini, mila gauza, bakoitza jakingo du zer, eta danok eran mugatuak, nik jarriko nuke, kuraia,
eskuzabaltasuna, eta gero azkenik, zeak, Aristotelesek etikari jartze zion, balora, nausia, zuhurtasuna, prudentzia. Gaur, prudentzia inok ez du hitz erabiltzen, baina zuhurtasuna. Hau da, beti prestegon, hau nola egin behar nuke, nola egin dezaket ondoen pentsatzeko, galdetzeko, laguntze eskatzeko. Osea, zuhurra, pertsona zuhurra, ez xurra, ojo. Zena, zuhurra izatea, eta karo, hori inorez gera osoki, baina hortan ahal egintzea. Orduan, horiek garatzen badima ditugu, orduan, Euskal Herrian daukagun arazo bereziaren aurrean, bila batek izan da emakumeen arteko harremanak. Hor, nik uste du, nik niretzat importantena esan dut, elkarren nortasuna onartzea. Bi bikote gaizki dama gaitezeak, baina konbibentzia ez da erresa, ojo. Bi pertsona jator, alkarrekin bizitzen jarri, eta iritsi egitezke momentu baten esatera, guk alkarrekin segitzea baina, separatzea hobea da, hori bai. Baina, batek besteari nortasun ez diola jango, eta hori ez du lan nahi, hori lantzea da, eta etzikoari buruz, Euskal Herria nola egin dezakegu hain aurrera, ni gor gorrotoa eta mendekua eta barkazioa eta bakea eta hori buruz izugarri goza politia idatzi dute Garbine Biurrun eta Jose Arregi teologoak, Garbine Biurrun juristak eta bar, eta 5 eurotan atera den, zatxoa zeinetan, horiek tratatzen dituzten. Gaztelan ez dago, oso politia 5 eurotan. Horri ikusi, gorrotoa haulezia txarrenaren ondorio da. Gorrotoa, barkazioa, nik azten direnean presoak eta barkazio eskatu behar dut eta nik biktima bat barkatu egin behar dut behira, nik barkazio funtzean esikitu ez daiteken hori, doan ematen den hori, nirekiko barkazioa da geroari esperantzaz begiratzen. Lehenarekin lotuta egon ordez, geroari esperantzaz begiratzea, ba, hori guztiak lantzen hasi. Nekire batez ere baldakizu zer, iruditzen zaidan, bizitzen, zuhurtasunak erakutsi behar digu eta honekin txibukatzen dut, konformitatea garatzen. Konformismoa eta konformitatea bereizi egin behar dira garbi. Konformista izatea txarra da. Konformista da gutxi egin konformitatea, nik mina hartu dut. Mina hartu dut. Txorkatela dezente estropeatu zait eta mediku batek esaten dit, hori lehen bezala zizu gehiago jarriko, hori beti debileko ikuzu, eta konformista estenaren galdera, zer egin dezaket, hori berriro indartzeko. Ba oso hona zen duke, beste akartzezio ikustez egitea, ondartzara jun, ondarretara jun, eta ondar biunaren gainean, egunero, biunaren gainean, tiki, ibili asko. Eta nik ezagutzen dut pertsona bat, egunero lanetik erten, liburu bat hartu, eta 3-4 ordu hortan txapasatzen zituna. Arek, 10 urtera esatezun, nik gaur ez dakit, bietan, zein izan zen, zera, estropeatu teukin duen, txorkatila. Konformista egin gozun, ba, zein godeu, eta klak berriz eta. Konformista ez da izan behar, ja, konformitatea behar du. Konformitatea zer da, bizitzari eskatu behar zaio ez gutxiegi, baina ez da gehiegi ere. Jakin egin behar du, ba, bizitzan, zenbait gauza, diren bezala dira. Zuri ama hiltzen bat zaizu, izugarri maite baldin bat zendun ere, ama dik gabe bizitzen ikasi egin behar duzu. Konformitatea behar duzu. Frustrazioak, bizitzak dituen mugak onartzen ikasi egin behar da. Jakin egin behar da, ez da beti erresa nundagon linea asmatzen, baina ez izan konformista, kuraia izan bizitzan, baina konformitatea behar dean ere, konformitatea garatzen. Gu gizakio gera, gu ez gera jainko txikiak. Nik hemen landuko bagendu, nahi iruitze zait, bakardadeak gainditzeko bideak aurki ditzakegula denok, bakarrik egoten jakitea oso importantea da, baina bakarrik egon gabe. Eta gero, batez ere, harremanetan, ingurukoentzat, mesedegarri denok, gure inguruen, mesedegarri bihurtu gaitezkera. Eskerrik asko. Bueno, ba, Xismarik, oso ondo, gaia zabala da, eskema ondo ere manik, ba, bueno, gai horretan, ba, gai, bueno, puntu asko garatu ditu, jasotzen Ernexan barri ondu gera, bueno, oain asuntua da, bueno, entzun ditugunaren arabera, edo geurek eskaren arabera, edo, bueno, hortxe gaude denok,
geure gogoetak, edo galderak, edo, bueno, forua, horri, deitu nahi diogu, eta horri bide emango diogu, eh? Agian, oain, entzun dugunaren arabera, ba, galderak egin nahi bat dituzute, zikoa jaso, eta nik, eta mikrofonok hor daude, baino, zan duguna, eh? Papel horiek hor daude, atzeko alde hortan, ba, agian, idatzi daiteke zerbait, zerbait idazten baldin bada, boligrafoak eta hor daude, idatzi lasai, eta eman, eta ekarri onuntza, eta hortikan ere joango gara. Edo zein bide, eh? Ja, norra animatzen den, erabatera o bestera, ba, aurreneko galderarekin, edo, gogoetarekin. Bat egin gabe ez nazazu, bi aldu, eh? Bestela, honek. Era galperi gabe. Zutu, gaitu, dene denari. Ez. Zalde inorra animatuko? Bai. Venga, mikrofono arduzu. Ardu. Bai, hartu baina. Ez duzu, bildozuko grabatu egiten dute eta interneten entzuten da eta hori dana, eh? Horrein eskubideak eskatzai ez. Ba, hori da. Zan. Begira, irakaslea naiz. Askotan entzun izan dizut. Herritartasuna eman dudanean ere zenbait apunte zureak askotan erabili ditut. Eta jarri dut modan nire egunerokotasunean, azterketa egiten ditugunean, ba, azken galdera beti izaten da giza baliotaz. Esaten diate 15 urteko gazteek, jo, itziar, ze txorrada da, ezta? Honetaz ikasten egon behar gea, ez, egin baiazu, bost giza baliauekin, egunean, hilabete honetan, izan dezun, gertaera bat, eta ber nola antolatuko zenuken zure bizitza horretan, ez? Eta batzuk, ba, oso gustu egiten diate, eta beste batzuk zaten diate, jo, ze txorra, ez dut egingo. Zer, ba, puntuik ez dauka, eta orain bi puntu terdi eman diete, eta orain denak egiten dute. Eta orduan, gertaerak, ez? Pasaizoak izan dituztena, ba, tolerantzia askoera ibiltzen dugu, empatia askoera ibiltzen dugu, errespetoa gauza guztien gainetikan, baina gero, klaro, baita ere aurrekoa jakin egin behar du zer dan esaten duena, bestea mindu gabe. Beste giza balorea da almena, ez da, bakoitza edun almena, eta horren arabera, ba, nola adiraziko luken zenbait gauza bere aurrean, ez. Eta orduan, askotan, 15 urtekoak, oikin gehojuten naiz ikas bidaiara, eta gauz oso bitxiak gertatzen dira. Laundu joko ni, eh? Etxeak ondota, eh? Bakik, ze esatongu maistrak, empatia egin behar deula. Ez da, baina nahi irutzen zaik momentu atzutan baita ere, ez dakit ez gizarten artean ere, ari direla, o ari gerala, desmotibatzen, o deslegitimatzen, o zerbait badagoela, hainbeste hitz egiten ari gera, que podere bat kentzen ari gerala, ez da? Bai, gizabalioi izan nahi dut. Bai. Hombre, gizabalioak, humanismoa ez dago modan. Eta, gio gainea, modan ez egotea, kursi txarra denik ere ez dakit, eh? Ez dakit, ze, leheno, humanismo askotan erabili da, ez dakit zeinena den, eh? Zera, metafora hau baina, labadora bat etxean dakazuna, zun azkagarri bazera, inguruan dakazen guztia zapaltzen dituzu, aberatx bat, ozera, diru irabazteagatik gane edo zer egiteko prest zaude adibidez, edo zure mendeko dena gaizki tratatzen duzu, edo zer gauza egiten duzu, baina gero etxean labadora bat badakazu. Humanismoa, zu, jo, ozera, ikusten dituzunean, telediarioan, ze umeak gose ziltzen, zatuzu, jo, ze mundu egiten nahi geran, eta zure sentibetu, labadoran sartzen dituzu, eta erropak garbitu ateratzen zaizu, eta atzea lasa itzezera, eta lengua egiten segitzen duzu. Hortarako erabili izan dugu, humanismo askotan. Ezko erabili dugu, oza, ni zein hona nahi zen, nire buruari izateko, zuek ikusi dezute, ikusiko zen, dute, ni, oza, hemen, neskiako eskorak eritzatik denok, eta Kramer kontra Kramer pelikula. Bai. Ni Kramer kontra Kramer ikusi nuen,
Miramarren Donostian, Miramar zinea bazen ba. Bai. Apeseo Salamanca horretan. Eta nik gogoratzen naiz, nik unitzeneako ja jarrita zegoen, emakumeak izango ziren barkatu gola esatea, baina hortarako errestasun gehiago duzut, eta zean eskatu zutenak, pelikula bukatzea mesedez, minutu erdi batean edo argirik ez pizteko, alegia begia berriro ordenan jartzeko denbora izan zezan jendeak. Zergatik, hain zen sentimentala eta izea, eta hain bikotea, eta umeak, eta azkenean, mundu guztia bukatzezun negarrez. Honekin berriz txisteak atatu gizuet, eh? Zean, Eibarren zinea asmatu da bere ala honea etorri zenean, Eibartar bat, esplantxiar bat, Eibarra junda zean, pelikulu bat ikustia eta huere sentimentala izango zen. Eta romantiko bat eta neharrez, eta bueno, behintza juntak eta mutezar bat, eta alboan, aurrean, bi hiru emakume, jota neharrez. Eta gati, arritu eta azkene jasen, eta hori, zerbalda bat eta ez, familikue ala. Alegitia, familia, zeatik aizien hauek aien dian neharrez. Ba, igual, hor ateatzen zean neharrez, eta gero kapazia perfectamente erten da. Ze gizona onna edo, but, emakumean izenia, behitu ze penna eta zaga. Malkoa gertetzen dieten eri, baina gero, handi gerten, eta nik emazteari ez diot, buenos dias edik aparte ez errezaten, eta segitzen dut, bezala, xe, klaro, ulertzezu. Ka, guk sentimentu egiten ahaztu izan dugu, zera, jarrerak. Eta nik badak izu momentu batean, zera, zure bikotearekin, edo zuzearekin, eta jamantzatzen, ja, koxo egoteko gogu, baina askoz gehiago zu bestea, baina, akasazte zu, bai, zu, konbibentzia da, eta nik, eta ordun, zer gogoz kontrare gauz asko egin behar dituzu. Giza balioa zeintzu dira, nik zer nahi dut, giza bizitza itxurantzeko bat, bizikide itxurantzeko bat, eta horretarako zer garatu behar dut. Egia da, gure eskoletan, sartuta dago, baina etxetik sartzen diegu, hori sartuta dago goiti bera, eta irakasle asko kera bai lehenago, hain uste dut mejoratzen nahi dago hori egiten uste dut, eh? Zer zan, egiaz ikasi zer egiten da. Matematika, fizika, kimika, naturzientziak, ikasi horiek egiten dira. Ja, gero, literatura, zertak, jakurtzak, baina, zera, lengua, nizergatik jakin bat bontu idazten, esaldiak zuen tenitu. Eta historia zertako. Ah, eta gero, abertzale zutsua da, eh? Eta euskal tradizio entzu gartzen, eta. Iri historia bat interesatzen espazaik edo, espazaizu, zera, ka, eta gero etika, bakitza bere iritzia dauka. Iritzia ez da landu behar, hori ez da ikasi beharrik, hori ez da nijarri zuten jakintza, hori iritzi kaka bat, eta ulertzezo. Hori hain daukagu sartuta, baina hori guk alaxe pentsatzen dugulako askok. Osea, nik ikasle izaten dieta, nik zuei galdera egite izkizue danean, bai unibertsitatean, eta nire 17 urteko ginein izan du lan, eta batik gorako egin. Zera, enaiz zintzogi jokatzen ari, berken nire bentajakin jokatzen ari, naiz. Nik ze galdera ingo dutan badakit, horretaz pentsatuta daukat, eta zuk bote prontoan erantzun behar duzu, nik horren zateiet, hemen txorakeri bat erantzutearekin ez lotxatu, hemen. Baina, eltzen zoazten eran, zenbait galderari, pentsatu egin behar erantzun baino lehen. Eta nik orduan bereziki eskertzen nien norbaitek, eta gertatzen zen, unibertsitatean batez ere, zu zerbait esan dezu, eta bueltak eman dizkio etxean, edo guraso egin ditzein dut abar, eta etortzen zaizu, hurrengo klasera, eta beso altxatan norbaitek esan zen, aizu, edarteaz, zu gautau esan zen duen, eta nahi berriz iruditzen zait, eta esan zen hori. Osa, horrek zaiatu egin da, iritzi eta geozuk, kontraibale ingo diozu, eta gero batzuk gara esatzen zute, nahi esatzen zute, jo, ezke zu espezializazia, zu, eta plaz botatzen zu. Eta zate, klaro, zu nahi jartzen mandi maizu, argumentu bat, onela dagoena, honi buelta emateko, esfortzu egin behar du. Baina zu nahi jartzen maizu, olaxe dagoena, justu, aiziak ere botako lukeena, nik zeite izut, kontra esan txiki bat. Hain da, eskaza zure argumentazioa, ikutzei joten orduko, erori egiten da. Baina orduan ez duzu mindu egin behar, zer egin behar duzu? Nik hori lantzen ikasi egin behar dut. Pertsona heldua izatea da, bizitzan hartzen dituzun jarrera eta bizitzan dakazun, dauzkatzun ikuspegieri buruz, arrazoitzeko gaizaren pertsona. Ulertzen? Eta hori ordea guztizken dudegu guk. Guri iruditzen zaigu, eozein edaka bere iritzia, eta jokatzen dugu,
jokatzen dugu telebistako zeakin. Ordu lorde, osea, minutu laurdengo notiziekin eta periodikotako titularrekin eta bilak zintzuen jokatuta ere ez dezakete egiarik esan. Egiaren ertzez berdinak ezin behi dituzte, ez dakate denborarik. Eta gainea, danara dituzu motzean eta azkar, eta orduan. Gaur, za, nahi norbetik esaten behar, nire nire iritziak eukine ditut, ba, silanea, mutiko, honezkato. Irakurri, eta geho beste gauza bat, irakurri, zu handikat, diferente pentsatzen duen dea. Eh? Ez bakarrik, zu bezala pentsatzen duten egin. Hori egin zitzi, arrexa da. Hori tabernako konversazioa da. Koadriliakoa. Baina zuk entzuten duzu norbaitek artikulu batean jo, euskal nazionalismoaren kontrotan katra gaira. Irakurtzazu, pasazazu gaizki. Kristautasunak egin igual, eh? Ni kristautasunari, oza, nik seminarioan urte gehien azor dietena da, ni filosofiarako zaletasuna da banuen, hemen zorti urtean euskan, eta irurila beterako etxera juten, orduan duro bat ezken duen eukitzen, filosofik irakurtza bati, apaiza zen, eh? Galdetu nion. Osea, esan nion, jo, zer irakurtzezaketu daran. Eta eman zizkien, ni itxeren obras kompletas. Eta ni tragatu nun nitxe goitibre iru hilabeten da pasan nun gaizki, negargarri. Egunero mezeta juten itzen, eta handik zera irakosten hasten itzen, eta gure nitxe kristautasuna jartzen du ipurtiz gora, pero ez dakizu nola. Eta, gaina hori da, eske, zuk zer nahi dezu, pentsatu gabe daiteke norri izan. Baina hori, hemen zaudetenok hori badakizuelako etortzezarete horako tokitara, ulertzen, generalean hitz egiten duzu, gutxitena behar duenarekin, baina hori irakaslegoak aurrari, eta gurasoek aurrari txiki-txikitatik saiatu behar dute, bestela ez daiteke gizaki heldurik. Landu, garatu ez daiteke, eh? Osea, nahi noski interesatzezik da aurrera pen teknologikoak. Noski, beharrezkoak dira. Hau eukitzea mesede bada. Nik lehenon nintzen desortenatu, paper guzti, eta nik guain osartzea txut, eta bueno, hor, daud, konforme. Baina, nik hori horrek kontrestakate zerre, eta joa, kotxeak, geota seguru, eta hobeak, baiet, baina munduaren etorkizuna ez dute teknokratek hobetuko. Eh? Guk behitxu, hogei garre mendia ze aurrerapen teknologiko beldurgarriak egin ditugun, eta mende horretan bakarrik, gizateriak aurretik izan dituen mende guztietan batera baino, jende gehiago garbitu dugu. Eta gara, guk orduan, gizateri hobeago bat egin behar bat imadegu, beste mila gauzak lantzen hasi beharra daukagu, eta hori egila da, zoko guztiz arrazu imatezut, ez dago modan. Oain, guk irakasle bezala, bueno, nire bukatu, baina irakasle bezala, euki behar dago guan, behin etzera lalperrikari horretaz lanean, ari zeranean. Arrazoi emateaz dizu nahi ere, antxe gelditza jau, eh? Eta igual hogei urte geroago esango izu dut amarrutea, izu joaniak horretu nahi, zuka eta hu. Edo, gero, danai gustatzen zaigu, guk esplikatzen dugun gaia dene interesatzea, baina gauza batzuk inoi, batzui, zei ezer interesatzen, eh? Zun, oie gine lan duin behar da, eh? Bueno, Xismari, a ber, gehiago ote garen. Gehiago bare gara hemen, baina, a ber, ez aldago, beste, nunbaitetik gane, zak, antzeko galderarik edo gogoetarik, norbaiteke zabe nahi badu planteatu. Bueno, bestera batean ni planteatuko dizutetola, gara animatzen diran, hortez ari ginen baita ere, baina, esaten zenuen, ani jaso dut hemen, azkenean, geure izaerari, hain konplexu izanik gure izaera garatzeko, esan ditugun, fin, baldintzape guzti horietan, oso importantea dela, hori jarri dut, galderak egitea, galderen bidez garapena, alegia. Agian ez gaude kultura honetan, kontrako kultura batean, gai honetan ere, galderaik ez egin, hau da, kritikotasunean ez izi, benderik, zeren galder hori bai da, galderak egiteko gaitasunean ez baldin behar baldin badu jendea, galderak egitea bera, ba, bueno, ez dakit, zaila ere bada, galdera hon bat egitea diote dela, soluziorik onena askotan, arazo batien aurrean, baina nahi alditugu galderak. Galderarik egin geure buruari, geure harremanari, geure inguruari,
Hala, dana da jaso ematen digutena. Ez dakigu azkenean norra ari dan hori dana manejatzen. Bueno, nik esan izuke, nik Euskal Herrian ez gaituzte oitu galderak egitera. Azteko, zate hemen hau ez da erlijioaren asuntoa, bezik, eliz erakundea indartxu batean egon gara, eta eliz indartxu, oza horrek eta enaiz ikua kulpazaren, nire enaiz borondate honeran egin egin dira mila gauza, baina jendeari etzaio galderak egiten. Utzi, noski galderak egitera bultza, ez? Zergatik beti eman egin bai zaio, hau horrela da, eta egia eman zaio, eta zuk egia hori egin behar duzu jaso isil-isilik eta horren ondorioak zein dira nik esango izut, eta zuk hori bete ala ez bete, hori da asuntoa. Baina, noski, nik gogoratzen naiz, zean, eskola sozialak eta mila behatzirun da, irurogeita, zei, zazpi, sortzi, eta horietan da, herri txikitan da hasi zirenean, eta zera, tipo, hola, bizkor xamar batek, ba, bueno, orduan, orain dikan, ba, zu pentsatu zazuko, gaztu, gaztu behar, mila behatzirun da, irurogeita behatzian, bukatu zela, zera, Arantzazuko martxan nokturna zorionekoa, eh? Irurogeita behatzi urte arte Euskal Herrin egitezan manifestaziorik handiena, zean, oinatitik Arantzazura bidean egitezara, mutila bakarri, noski, mutila neskak gaubean peligrosoa dira elkarrekin, noski, eta mutila bakarrik, eta, karo, baina, hor, brun, irurogeita behatzen usten da politizatuta, eta, zera, geho, gaztegiare hor duntxe urte batzutan elizatik dan alde egiten du, eta hor, zera, bi irtera zeuden bata, dana galdein egiten dute, eta bestea batzuk oituta daude. Galderak egitea eta kritikatzea ere. Eta nik, badut gogoan, kritikatzen galdetu eta Elizaren jokabidea kritikatzen zutenak oso gaizki ikusiak ziren. Eta Elizako zenbait karguk eta zenbait oso erantzun gogorrak emate zizkieten. Zuk ez dakizut, badakizut, eta zu zeintzea hori izateko, ez dakizut, eta badakizut, orduan, zeu izateko zer. Nik hemen hartalde bateko izan behar baldin badut, ez izatea. Eta nik egite esango dut, nik, zera, hartalde bateko izateak ez du merezi. Hartaldeko izateak ez du merezi. Izan behar da, nortasunez, ni hor nago, eta nik hor orde nire pentsamentua lantzen ditut, noski, noski, kristau baldin banaiz, kristau ikuspegi, zera, nagusienak, evangelioetatik jasotakoekin, ba, bat xamar sentitzen naizelako, eta bar, baina hortik aurrerako, mila historian zehar, mila gauza gertatu direnen aurrean, kritikoa izan daiteke, bai ala ez. Izan daiteke, eta kritiko izateak ez du desan nahi ordea, ni dana daki dara, eta ez, kritikoa naiz, baina zuri, kritikoa izan naiz, entzuteko prest nago. Guk ez dugu horretara oitu, jendea leheno, baina gero hemen, badirudin, hortatik libratutakoan, jende galdegileagoa eta nortasun handiagoa sortuko zela. Eta hori ere ez dut uste konsegitu dugunik. Nik hau, nik ontaz ez dakat bat segurantzirik esango dutena, baina mila behatzen da irurogeita emeretzian, nola zan, Arantzadik, Juan Arantzadi izeneko batek, idatzi zuen artikulu bat, viejo topo artikulua, ozean, errebistan, ezkertia errebista serio xamar batean, idatzi zuen, antisemitismo basko ez, nola zen? Milenarismo basko eta antisemitismo demokratiko. Eta hauxe defenditzen zuen. Mila behatzen da irurogeita marreko amarkadan Franco hil, burruzko prozesuarekin hasi iru eta amar, eta gero Carrero Blanco eta Franco hil, eta amnistia eta Euskal Herria gaztedik ikeragarri irautzailea zelakoan geundenean, zantzun, ez. Zue sortu duzutena, erlijioa besterik ez da, kristautasunaren ordezko bat. Kristautasunean zineten bezain hartaldeko zarete beste mugimendu berri honetan. Hori, zera, borroka politikoa erlijio bat bihurtu duzute, eta esatu zuen, oraingo apaiz berriak etakoak dira. Karo, horrek mine eman zuen, eta zera, baina analizatzen duen, eta esatu zuen, joa, baina guztazkoetan arrazoidik, berke hartaldeko ez da izan behar. Ni izan aiteke ezkerra bertzaleko eto pepeko, nahi den tokiko. Baina ni batean adabestean norri izan behar baldin badut, emantendu behar dut, eta saiatu behar dut, niri iritzi hori lan zen, eta ez nire taldeko batek esan duelako glok-glok-glok-glok dana egilea da, eta beste baterekoena dana txarra da. Zorioneko guta-gutarrak
gora gutarrak, ez ez. Gizekien arteko gu egiazkoa dela gizakiok, gara. Eta hortik aurrea, ni talde batekoekin hurbilago sentitu naiteke bestekin, baino, eta partidu politiko konkreto bateko izan daiteke, noski, baina izan zaitez, nortasunez, eta horretarako gauza bat, nik neuk personalki, beti defendituta hau, nik hemen 8 urtetik berako, talde politikoen gazte mugimenduak eta kontranago guztiz. Nik gutxien ez hemen 8 urte arte, ez dut nahi partidu, talde politikoen mende egon daitezken. Zergatik, eta eskesi talde politiko, gazte mugimendua baldin bada, talde politiko horrek, berari komeni zailona erakutsiko die. Eta hemen 8 urte arte, irikiek, irikiek, zeuek pentsatzeko gaitasuna izan dezazuten. Ta, nik hortan, alegin egite baldin badegu, Euskal Herri hobeago bat egingo dugu. Baina erresa ez da, eh? Zara, ez pentsa, nik hemen esaten egin izena, baka, nik ez dut esan, beti esaten dutera, etikako irakasle onna izan daiteke bat, eta bera etikoki eskasa, eh? Kasa de erre? Zai. Ba, zondo. Aber ba, norbaite zerbait. Gehiago. Nik galdera iti aldi. Ba, bueno. Zean, nik hemen jarri egiten Euskal Herriari begira bakekintzaren zea honetan, hortan hemen zaudeten, eta bar, baikor xamarrak altzarete. Osea, bidea egingo dugu, ez kolpera asmatu baina, oain, bidea egingo dugu, eta hemendik urte batzutara Euskal Herria izan daiteke, nolabait, gizarte normalizatu bat. Aber, ez etza bat ez dut eta zergatik, mesedez? Aber, hor badia, gehiago hor badia, bain. Bai. Animatu dituzu. Anan, zinen nahi du. Bezua, jasota. Bueno. Bai, hori buruz, eruditzen zait, momento... Mikrofonua azpian dauka. Abesti hemen da. Bai, piztu da kasuan. Bai, iruditzen zait... Ondo entzuten zaizu, eh? Bai. Bai, galdera hori, ba, iruditzen zait, personalki, bai, momento onean gaudela, bai, eta ni behintzat esperantza hundiarekin nago, gauzak ongi egon gaudela, ez da erraza izango noski, urte askotako, urte asko pasari da, ba, gatazka horretan, eta, bueno, sufrimendu asko izan da, eta, baino, bereziki ezkerra bertzale aldetikan, eta eman den azkeneko urtetan, eta eman den denen arteko jarrera eta nik uste dut horizonte zabala eta ongi planteatu dutela, ikusi egin behar orain estatu aldetikan, eta nire dutzen zait, estatu aldetikan ere ematen ari dela, poliki-poliki ematen ari dela, jarrerak eta aldatzen iruditzen zait, impresio hori dut. Dena dela, aipatzea alde batetik eta bestetik, erakunde ezberdinetatik, alderdi politikoa beraiek ere, liderek. Aldaketa bat egin dute, horizontea baiko ikusten dut. Gehiago, badira, ez da? Iritxe eman nahi bat du, norbaitek. Osa, ontazo, beste zerbait. Bai, hemen, aurrean, hemen, txe. Bai, baina jendeak eta entzuteko ere. Hemen. Ez, ez dakit horri buruz bakarra da, baizio. Itzegin dezunaren gainetik gelditu zait, ba, prejuizio, sospetxa, olako asko dauzkagula, eta nire iritziz, elkarrizketa sosegatu baten beharra daukagula, bai inguruan, bai gizarte mailan eta zabalagoan ere. Elkarri entzunez eta bata bestearen egiarekin aberastuz. Nire iritzi txikia hori da.
prejuizio hitzak berak esaten du, da pentsatu aurretik daukazun iritzia, pre aurretik dakazuna, hain zuzen, pentsatzeak dakar prejuizioak alde batera uztea, oso zaila da, ze guztiok ditugu prejuizioak. Osea, zu prejuizioa da, ni hemendik izatea, eta nahi hau esan diate, eta nik ikuspegi hau daukat, eta horrekin nahi gero gertatzen denak ez dinportik. Oso zaila da, prejuizio asko dauzkagu, baina iruditze zait, bai, gero eta bate juiziorik gabe geldituko gera, edo gero eta nortasun gehiago izan beharko dugu, pentsatzean, ze ezpaitu balioko amak esaten dit. Osea, horretaz lotxatzen, ni telebistan behin, maturte izan behin, berroi maturte hola ikuiko nitun, nik pentsatzen dut laurogeita lauko abortoaren legea zehatzen zenean, eta hor, bueno, orduan Euskal Telebistan izate ziren, debate abetak eta gehiago, eta bueno, nire akorratzen naiz, lau lagun ginen. Hiru emakumezkotan ni. Eta emakumezkotan betiko, telebista hori interesatzen zaila, oso diferente betzatzen dutenak, bat, zean, abortu guztia asesinatu da besterik gabe, eta beste bat emakumea bere korputzarekin nahi duen egiten du, eta beste bat ez da egiten naiz gehiago horatzen, eta ni. Eta edukazioak agintzen duen bezala norbait, beste hirura pasa ziren, eta azkenean ere gana iritsi zen, eta aurretik ba, egin zuten betikoa, batek esan zuen hau, eta besteak guztiz kontrakoa, baina aurretik esan zion, nik errespetatzen duzu iritzia. Baina, eta kanerean iritsi zenean, nik ez dakit, zer erantzun, bueno, zer erantzun nuen, abortu ondo iritsi zaizu ala gaizki, eta niko pum erantzun nuen, bat ala bestea, ez? Erantzun nuen, eta orduan, zaitu galdetu zia zergatik, eta nik orduan hiliare luzeo ibiltzen dut, bizarra batez ere hundi diagoa, eta zergatik, eta erantzun nuen, amak esan ditelako. Eta dena parrez hasi ziren. Kara, amak esan ditelako, baina amak esan dizulako, edo gizartean 10etik 9etik, eta ehunetik 99etik ala pentsatzen dutelako, arrazoi berdina da, maila berekoa, bai ales. Maila berbera du, amak esan ditelako. Guk gaur amak esan digulako ez dugu esaten, baina joa, ba hori evidentea da, gehienak ala pentsatzen dugulako. Horiek gainditzea zaila da. Zaila da prejuizioak. Gero esan dizu, elkarrizketa gozoa. Nik hemen gauza batera animatuko zintuzket. Bueno, danok. Dada, bakearen asunto honetan ere, aurrera aterako gerate itxuran gizarte bat moldatzen zai asmatuko dugu, politikoen esku bakarrik usten ez badugu. Politikoen eginkizuna importantea da, baina hemen gizarte zibiliak jokatzen du. Gizarte zibiliak. Eta gizarte zibilian da, edo zein irakundek, eta pertsona horok. Zuk hartu, eta badakizu honek diferente pentsatzen du. Ziero, nik pentsatutanak, edo itxita dago oso, ba, sufritu indurako asko, edo ez da gizzer ikuspegietako adalako. Eta zuk badakizu ziero diferente pentsatzen du. Ba, nik urbildu, akaso zio zaitun, ateako konversazioa. Baina, egun baten konversazioa ateatzen bandi maiot, intzungo diot arretaz. Entzungo diot goxo, eta nire iritzia emango diot baitere goxo. Ez da, bitiok jarraituko duzute lehenarekin, baina leheno bezala ez? Leheno bezala ez? Nik ezagutzen dut, ozera, madrileño bat, oso pertsona argia eta unibertsitate kargu importantea eta dakana, izugarri ikuspegi itxiak zeuzkana garritzeko mon Euskal Herriari buruz. Nik, esan ere egin dion behinan, ozera, taldean, nik ez dut badarekin, harreman pertsonalik enun orduan, taldean zako, ni arritu itxea naiz, hain itxiak nola, eta bar. Eta, nubat hori, etorri zen, Euskal Herriera, eta erretxiki batean, baserriko nola, landa itxea bitako batean, fazazio bere emaztearekin sortziegun, eta erretxiki hartan, gizon gazte batekin, eta amabos bat urteko, gizon gazte batekin behin, bat abena bakarri zaudela eta zizien izkietan, biru aldizafaltzera eta iritsi ziren, eta jakintzuen gizon hori ezkerra bertzalekoa zela. Baina hain tratu gozoa, eta hainbeste esplikazio eta hain ondo ematzizkan dain hitz egin zuten, ba gizonarrek handik aurrea behak aitzortizun ezaraz, nik oain erresago bere izten ditut, hau eta hori. Kara, are bere eginkizuna, eta hori edo nork izan dezakegu, eta akaso ez duzu jakingo, baina hori gure artean desente falta da. Eta nik
hor, ezer egiten ez baldin badut, diferente pentsatzen duena gintzeitzeko eta goxo, xamar hartzeko eta bar, ni orduan, neu ez nago bakearen alde. Neu ez nago, hori garbi jakin behar da. Hemen ez dago asuntoa, askoz ere zailagoa da politiko batentzat. Pentsatzen duen guztia eta goxo eta ondo egitea, are badakileako hemen di bi urtea, urte betea, amaika hile betea, botazioa dauzka berriz. Eta arek esaten duena, badaki gero titularretan hola jarri baina zuk, eta nik ez daukagu arazo hori. Orduan, nik gizarte zibilia gandik asko espero dut. Eta gizarte zibilia esatean, sartzen naiz baita ere, edo zein erakunde ez politikoan, zuzenki erlijioak eta bera, elizak eta hor danak eskolak. Osea, gauza asko egin behar dira, eta gero badago jende interesantea ere bi aldeetan, bi muturretan egotea tokatu zaienak, ez uf, zera, biktima gisa edo familian euki dituelako kartzela eta euskalako kartzela batean, horietan ere badago jendea, geota gehiago dagoela uste dut, zuk esan duzun elkarrizketa tipo horretarako prest daudenak. Nahi horrek ematen dit esperantza, eh? Bai, hori da, bai, nik akaso. Nire iruditzat, nik impresio daukat, ez da? Hainbeste urtetako eta gatazka honetan, eta oinarrizko galdera bat, eta filosofia politikoari dagokion, oinarrizko gauz bat, oraindikan ondo planteatu gabeko kuestio badela. Eta da, indarraren soberania nori dagokio. Indarraren soberania. Hasi zara etikako planteamenton oinarrian, aberetasunari buruz, indarrarena. Indarra, guztiz, baikorra da, berez, indarkeria da negatiboa, etiko aldetik. Baina garbi esan da, estatuen arteko gatazkan eta, beraz, demagun, buruk armatuari dagokionez, eta, herri honetan eta noiz planteatua da, noiz planteatu da, o noiz planteatuko da, demokratikoki, oinarrizko galdera, indarraren soberania nori dagokio. Hau da, herriak baldin badira, zuzenbide internazionalean, sujetoak, teorian onar dezakegu hori, bai, ala ez, lehendabiziko aldera, nik uste dut, oinarrizko gauza litzatekela, erriak, eta ez bakarrikan Espainiari dagokion Naparroa eta komunitate autonomoa, ez, Euskal Herria existentzialki, esentzialki dagoena bere osotasunean, inkluso diaspora guztia sartuko nuke, sujeto bezala, eta ez bakarrikan etnizidade kontua bakarrikan, hori bat. Orduan, indagaren soberania, bai, eta hau, nik egingo nuke, nire kritika personala, talde, borondate honekin, eta ibili diren azkeneko urteetan, bakearen ingurukoan. Arazoa behar bada ez bai da bakea bakarrikan, askotan esaten da, bakea dela, o justizia dela bakebilea. Nik hor kokatuko nuke. Justizia, nazioarteko justizia aldetikan, hau da, zuzenbide internazionale aldetikan, orain dikan iduitzen zait, oinarrizko galdera, demokratikoki ez dela planteatu ere. Eta da, indagaren soberania. Indagaren soberia nori dagokio. Ze etaren asuntua goitik bera eta biltzen ga, eta satanizatu da, azkeneko, bereziki azkeneko amagurtetan, goitik bera, bai? Baina indagaren soberania nori dago. Ertzantzari dagokio, indag espainolei dagokio, Frantziako jendarmeriari dagokio, noiz planteatuko da serenidade guztiarekin, eta utziko da denbora, aski, galdera horrei, erriak denak, espainola sentitzen denak, Indotxina tarra sentitzen denak, Euskalduna sentitzen direnak, espainola denan artean, hemen, bizigaren guztion artean, bai, galdera horrei demokratikoki erantzuteko. Eta horrei nire ustez demokratikoki erantzuten etzaion bitartean ez dago ongi planteatua hemen, bakea justiziarko bidean, nire ustez aspaldidanikan. Orduan, ez dakit, galdera, zer iruditzen zaizu horrei buruz? Oso galdera kompletxoa jarri dezu, zen nahi, iruditzen zait, zuk indararen soberari esaten duzunean, eramaten duzun tokian, azkenean, erabakiak hartzeko, zer izan nahi duen, zer mota izan nahi duen, zer gizarte mota eukin nahi duen, soberania norko dauka. Eta noski, orduan planteatzen diazu, arazo politiko nagusia. Euskal Herrian, Nafarroa, Iparraldea, dauden beste estatu horiek, zenek, bakaro, nik hemen gauza bat esango izut, binbitartean ere ustez, nik badakit jakin,
demokrazia ere indarkeria, ez indarra, indarkeriaren bidez lortu zela, Europan. Lehen agresian noski, baina Europan. Zuk, zera, irautza frantsesak izugarrizko eragina izan zuen demokraziaren zera etorreran, baina lehenengo genozidioa irautza frantsesak egin zuen, Hor, porteletik horako baserritar guztio jatan limpio egin zituzten, garai hartako nobleziaren alde jarraitzen zutelako. Ni badakit hori, baina ni gaur dakidana da, arazo politikoa zeintzuk erabakit, oitik guztiak elkarrizketa demokratiko egiazkoa, nik dudarik ez dakat gure demokratiak oso mugatu direla oraindik oso. Eta guk esaten duguna arrazoa, baina beste bat ondik handia jarriko nuke, oso mugatu dira politikoek ez dutelako agintzen. Gizarte honetan gehien agintzen dutenak ez dira guk aukeratutakoak. Merkatuen jabe direnak guk ez ditugu aukeratzen. Guk haien morroi utzu diren politikoak bakar-bakarrik zartzen ditugu. Orduan, azkeneko, nik gauza batekin jokatuko nuke. Hori guztia planteatzeko bidea egiten den bitartean, indarkeriari uko egin behar zaio, baina bi aldetatik. Eta nik indarraren soberania azkenean, indarraren soberania luzera iruditze zait, eta oaingoz badakit ejertzitorik ezata horiek zeak direla, ez utopia ezinezkoa dira, nik uste dut estatu konkretu eta nazio konkretu eta tikan gorago eraman beharra dagoela, baina denei berdin, ni horta konforme nago, gaur adibide, hemen, galdera izugarria egin dezu, oain, nik indarra erabiltzen duten bitartean, beste horiek diskutitzen jarraitu dezakeu asuntoa da, indarkeriara pasatzen direnean, eta indarkeria da adibidez, tortura. Nik etikoki, nik ikasle izaten dien. Zer, ikasle izaten dien beti. Zer, gauza batzu badira berez gaizki daudenak. Inungo kasotan ondo ez daudenak. Baina hemen ja nire iritziak batera gine. Zer, hau dana diskutigarria da. Nik zetieni behin esan nion, hartuta, erderazko esaldi hau. Zer, ez mala, toda violentzia benga de donde benga. Ba, ni horrekin ez nago guztiz konforme. Egon daiteke violentziaren bat, zean, akaso, egon daiteke, hemengo ez da inola ere, baina nik, berezko, el mal enzi, berez inoiz ona izan ez ditakena da, tortura. Eta beste gauza bat, nik aldera bat egingo banizu, eta nik abek lantzea ona dela uste, baina erresa ez da, nahi bate bat egatea, libre den pertsona batek, libre izan ala ez izan erabaki aldezake. Ikasle guztiek izate izuten logikaz badiru, diba, ni libre naiz, libre izateko edo ez izateko, ez. Zu libre ez izatea erabakitzen baldin badezu, lehen ere morroiz eran seinale. Libreak, libertadeare da gizenaren berezko ongia, sekula uko egin ez dizaiokena gizak izateari utzi gabe. Eta torturare adaxe da, ezeren izenean ez daiteke torturatu. Eta hori, nik hori soberaniatik guztiz aparte utzi, nik hor, oain, gero, galdera hori azkeneraino eraman eta hori konpondu, enten, ez dakite, esplikatzen aizen bate. Bueno, jarraituko dugu, Xabier, nahikoa da, zartu gara gaina hirugarren eguneko gaiakin, eta ez dugu, ez, men, tzegoen besterik, bozo, ondo, baina jarraituko dugu, ez da, bueno, ba, bihar, ja, remanak, atazkak, hau, iago ere mangu dugu, bueno, ba, bikotea, familia, lagun arteak, psikologia ikuspegi batetikan, Joseba Urkiola izango da, psikologo klinikoa, gaiaren azalpena egingo duena, eta, bueno, hementxe aldugunok jarraitzeko modua diogun. Ezkerrik asko eta alaba. Gau pasa.